Euskararen hasiarteko egun honetan, sozialistok Euskararekiko dugun konpromesoa berreztu nahi dugu. Duela asko Euskara bere putxusakon eta iunetik atera genuela. Duela asko Euskara inguru giro anitzetara moldatu genuela. Lan arloan, unibertsitatean, zientzia munduan, goi literaturan, politikan eta zare sozialetan baita ere. Euskarak bere muga guztiak zeharkatu ditu, arrezi guztiak gainditu ditu. Euskaldunon, mintzaira gaur berba mundiala dugu. Eta Euskal Hiritar guztion lorpena dugu hau. Administrazio, merkatari, ikasle, irakasle, aitaseme, seme, bere eguneroko bizitzan euskararen aldeko konpromesoa hartu duen euskaldun orok. Gure hizkuntza hau unibertsala, unibertsala bihurtu du. Baina ezin dugu nahikotzat jo noski. Euskaldun guztiok, baina erantzunkizun publikoa dugu nokeiago, lan egin behar dugu euskera zabaldu eta aberazteko denon artean. Eta altxor hau dizdiratzu mantentzeko modu bat baino ez dago, errespetua eta askatasuna. Euskara talibertadea libertadea sozialistok orain dela bost urte aurkeztu genuen manifestua eta lelo honi lehial mantentzen gara. Zeren ez dago Euskara askatasunik gabe, ez dago hizkuntzaren sustapena Euskal gizartearen anistasunari gabe. Euskara eztabaida alderdikati alderdikaritik aldendu behar dugu edota eztabaida honekin txikitu egingo da. Euskara euskaldun guztion ondarea dugu, da gure altzorra eta bakarrik Euskaldun guztion errespetuaren bidetik lortuko dugu euskara bizi eta indartzu bat. Euskara gaur mundiala dugu eta urbildu dezagun mundua gure euskarara.